beste Espainia bat eta beste Europa bat posible dira. Hori da ATAK defendatzen duena eta mezu hori helarazi nahi dio bai gizarteari eta bai alderdiei aste honetan garrantzitsua badakizue asteburuan hauteskundeak izango direla. Josu Osta etorri da bertatik, ATAKetik. Arratsaldeon eta ongi etorri. Kaixo, arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo, bai. Ongi posten naiz. Eskerrik asko etorri izanagatik. Bai. Orduan, Gustora. ATAK herri mugimendu bat da. Bai. Bai, konta iguzu nola sortu zen? Bai, duela 20 urte sortu zen Frantzian, eta hasieran helburu hori importantena zen Tobin tasaren kontra lan egitea eta borrokatzea. Baina gero azkenean zabaldu da eta azkenean ekonomia beste ikuspuntu batetik posiblea dela aldarrikatzea da helburua. Orduan zabaldu dugu gaiak eta noski tasa Tobin edo beste IETF-ren kontrako horrelako proposamenak ere baditugu eta importantea da, baina gehiago ere bai, dago gehiago importanteak direnak eta horregatik hauteskundeen aurrean egin dugu manifestu bat hori esateko eztabaidatzeko, proposatzen duguna da gaiak eztabaidatzeko eta ekonomia eztabaidatzeko eta ez bakarrik beste gaur egun importantzia ematen dieten gaiei. Izen osoa da ATAK justizia ekonomiko-soziala, ez? Bai, hori da. Ekonomia beste ikuspuntu batetik eta tasa Tobin hasieran jarri gorena, baina azkenean gizartearekin lotuta dagoena. Azkenean importantea da guretzat harremanak sortzea beste mugimenduekin, hezkuntza ere importantea da, ekonomiari buruzko hezkuntza, eta hau ere lantzen dugu, importantea delako. Jende asko pentsatzen du, ekonomia oso zaila dela, teknikoek esan behar dutela eta guk esaten dugu ez? Bai, teknikoak handaude, badaude tekniko kolore guztietakoak, eta horregatik importantea da gizarteak erabakitzea eta ezagutzea gaia, eta ez izan beldurra ekonomia ulertzeari, ez? Eta orduan, parte hartu behar dugu, ezagutu behar dugu eta gure iritzia eman behar dugu. Bestela ematen du hori kanpokoek erabaki behar dutela eta haiek badutela egi oso eta hori ez da egia. Orduan, argi dagoena da, errealitatearen aurrean badaudela ikuspuntu desberdinak. Eta hori da guk proposatzen duguna beste ikuspuntu batetik neoliberalismo edo kapitalismoaren aurrean badaude beste proposamenak eta bidegarriak direnak. Eta hori importantea da bereganatzea, ez? Eztabaida honetan sartzea, baina noski irizpideekin. Eta badaude gaur egun informazio asko eta guk ere lantzen dugu eta teknikoak baditugu barnean eta oso importantea da parte hartzea eta batez ere hori beldurra galtzea. Bai, azkenean guzti eragiten diolako sistema. Bai, noski, bai. Esan duzu Frantzian sortu zen mugimendua, baina orain nazioartekoa da. Bai, mundu osoan, batez ere Europan gaude, baina Afrikan eta Argentinan ere, Kanadan, Estatu Batuetan ere, baina indar gehiena du, edo batez ere harreman handia dugu Europako herrialdeekin eta bat dugu koordinakunde bat, eta bai, elkartzen gara askotan, bai. Izan ere, manifestuaren izenburuan Europari referentzia egiten diezu. Bai, nahiz eta Espainiako hauteskundeak izan, argi dagoena da, erabaki politikoak eta ekonomiko gehienak Europan sortzen direla, eta gero etorriko direla, eta horregatik importantea da, beste estatu bat edo beste Espainia bat posiblea dela, eta beste Europa ere posiblea dela, eta beharrezkoa dela aldatzea. Orduan, aipatu duzu neoliberalismoa eta kapitalismoaren kontra zaudetela edo bere eraginaren ikusten duzu badaudela beste sistema batzuk esan duzu posible direnak eta hobeagoak izango liratekenak. Bai, argi dagoena da gaur egungo bereziki gaur egun gero eta gogorrago ez, kapitalismo edo neoliberalismoaren helburua bete etekinak lortzea ahalik eta gehien. Eta guk esaten dugu hori ez da, beharrezkoa. Zein da, edo zein izan behar da ekonomiaren helburua, personen bete beharra betetzea. Eta hori da helburua. Eta hori kontutan hartu izan behar dugu beti lurra mugatuta dagoela, eta ezin dugu garatu eta garapena beti hori da lelo ospetsua eta garapena aurten izango da 1,2, 1,3, 1,5, 1,7 hori da stokeri bat. Ezin dugu jarraitu dinamika honekin. Lurra mugatuta dago eta gure garapena ere mugatuta.
Ekonomikoki, horrek ez du esan nahi Erdi Arora itzuliko garela ez, baizik eta murriztu behar ditugula gure konsumoak, argi dagoena energiaren muga gainditu dugula ja, orduan pikoa gainditu dugula eta gaur egun gero eta zailagoa da eta etekin gutxiago ateratzen diogu petroliari eta orduan mugatuta gaude eta hori da onartu behar dugun lehenengo gauza. Haizu, hau ez da posible, guk uste genuen eta hasieran krisia hasi zenean oso kuriosoa zen, batzuk aipatu zutela hori, kolokan jartzen zutela garapena eta gizarte mota hori. Gutxi iraundu zuen horrek eta azkenean ikusten duguna da, berriro itzuliko gara lehen geunden tokira, eta hori ez da, orduan krisiak gaixotasunekin, personekin gertatzen dena, ez? Gaixotasunak dira, abiso bat, kontuz, zibili. Krisiak izan behar ziren horretarako, kontuz, noragoaz, ez? Eta hori da aztertu behar duguna, baina ematen du, ez dugula hori ikusi behar, telebistetan eta komunikabidetan hori ez da aipatzen, eta hori da gu eskatzen duguna, ez? Aztart ezagun, zer gizarte mota nahi dugun, zein da ekonomiaren helburua, lurrak dituen, lurrak eta personen helburua zoriontsua izateko zer da behar duguna. Ahalik eta kotxe gehiago izatea, orduan gaur egun adibidez, ez tontakeri bada ez, baina kotxea zein da hoberena, elektrikoa eta ez dakiz ere, helburua ez da hori, gaur egun ditugun kotxeak elektrikoarekin aldatzea, baizik eta zein eredu, garaioa zein eredua da duguna, publikoa da garatu behar duguna, eta ez elektrikoa edo, hobeda elektrikoa izatea, gasolioa baino, baina helburua ez da hori, baizik eta zein, hainbeste bidai egin behar dugu, edo hobeda, edo alimentoarekin, edo egiten duguna, kilometro zerokoak ahalik eta gehien erabili behar dugu. Horregatik importantea da eredua aztertzea eta eredua kolokan jartzea. Berreziketa bat beharko lirateke ez? Nola ikusten duzue gizartea, kontzientea da? Ez, horitzarrez, ez. Horregatik gure arlo bat oso importantea dena, hortaz eztabaidatzea, orain ospatu, kurso honetan krisia sortu zen 10. urtemuga, honekin batera atera dugu liburu bat, Frantzian sortutakoa, baina hemen egokitu dugu. Eta importantea da hori aztertzea, eta horregatik joan gara ikastetxe batzuetara, hortaz hitz egiteko, erakusketa bat ere egin dugu, eta guretzat importantea da jendearen eta ikasleen hezkuntza lantzea eta aztertzea, baina ez dakit guk eskatzen duguna inposatzeko, baizik eta eztabaidatzeko, azter dezagun, zer da nahi duguna, zeintzu dira benetan gure bete beharrak. Eta horregatik, importantea da, gaur egun, ekonomia feministak esaten duena, ekonomia feministak zer da esaten duena, helburua edo zenturan jarri behar dugula persona, eta zaintzak, desberdintzen dugu lana eta enplegu bat. Gauza bada, bete beharrak ditugu, jateko, arropa eramateko, garbitzeko eta bara, aurrak eta 3. adineko persona zaintzea, eta hori ez da lana, baina beharrezkoa da. Horregatik importantea da hori, zenturan jartzea, eta hori da bete beharrak. Orduan, bete beharrak baldin badira, kontutan hartu behar dugu, eta ezin dugu baztertu, eta edo emakumezkondako utzi, gaur egun gertatzen dena, edo kanpotarrendako. Ez, aztertu behar dugu, eta denon artean eraman behar dugu aurrera. Esan daiteke, azkenean dela, banaketa justu bat, eta denari buruz edo hor, esan nahi dut, zuzenduta hori adibidez, zaintza guztien artean egin beharrekoa, ekonomia justu bat guztien artean hori privilegiorik gabe, eta ez egotea hori desberdintasunik, ez? Hori da, alde batik gizon eta emakumeen artean, baina gaur egun hemen bizi dugunak eta 3. munduan lehen esaten zena, ez? Gaur egun ematen du, lehen 3. mundua erabiltzen zen dirua, materialak ateratzeko, baina gaur egun berdin da, ematen du sistematik kanpo daudela eta berdin zaigula haien etorkizuna, eta hori ez mundu bada, eta mundu osoa kontutan hartu behar dugu, eta noski bere mugak ere, lurrak bere muga ditu, eta hori ezinezkoa, beharrezkoa da kontutan hartzea, mugatuta gaudelako, baina ez jaso hori zigor bat bezala, hori da aukera bat, aukera hobetu bizitzeko, ez?
persona askorekin hitz egiten dugu, eta jo, ez dut denborarik, lor dezagun, hori da, orduan lana banatu behar dugu denon artean, lan guztiak, hori da, zaintzak ere bereziki, etxekoak eta personak hori beharrezkoak diren personen dako, eta sistema honetan denon artean eta hobeto bizitzeko izan behar da. Eta esan duzuna, krisi ekonomikoa abisu bat izan zen, zerbait gaizki doa, eta krisi guztiak bezala ze, orain refuxiatuen krisiak azkenean alde egiten dutela, baina hor ere atzean sistema hau dago. Bai. Hori da ez, eta baina hortaz ez da hitz egiten, ez? Hau da inbazio bat, ez? Kanpotik gertatzen dena, bueno, zergatik gertatzen da hori. Jaten ez bagara sustaietara ezin dugu konpondu, ez? Orduan, helburua ez da Mediterraneoan gertatzen dena, zergatik gertatzen da hori. Zer da egin behar duguna mundu justu bat egiteko, eta denon artean, eta horregatik importantea da guretzat elkartasuna, ez? Batzuetan ematen du krisia garaian, gurea, guk, nola gu gara, gu hitz egiten dugu, edo aipatzen dugunean esan nahi dugu badagoela besteak direnak, ez? Gu ez garenok, eta gu gara izan behar gara mundu osoa, planeta osoa, eta hori da kontutan hartu behar duguna eta integratu behar duguna, bestela eredu hori ez egu gustatzen, ez? Hori da kapitalismoa, gertatzen da kapitalismoa lehen, hasieran kapitalismo ekonomiarekin lotuta zegoen, baina gaur egun hartu ditu filosofia, baloreak eta gizartearen ikuspuntua, eta batzuk esaten dute bihotza eta arima ere kutsatu gaituela. Giza eskubideak daude hor. Bai, hori da, berreskuratu behar dugu, ematen du oinarritzat dugula eta deno sinesten dugula, eta praktikan ez hainbeste ahaztuta dugu, eta argi dagoena adibide bai hartzeagatik, egun hauetan atera dena, ez? Notre Dame zua hartu du, eta momentu, 10 ordutan ez dakizen bat milioi eskuratu dute, eta gauza berdina askoz larriago gozearekin eta ez dago dirurik. Nola ez dagoela dirurik? Badagoela dirurik, gertatzen dena da, erabiltzen dugu gauza batzuen dako, ez batzuen dako, ez? Hori da, baina Paris eta Notre Dame eta polita da, eta bai, egia da, baina importanteago da bizitzak, ez? Personen bizitzak hemengoak edo nongoak. Bai, lehentasunen eta hori da, justu eta oreka bat justua lortzea. Bai, hori da, bai. Gainera, behin berrez aipatu dituzu hori lurraren baliabideak eta agortzen dela, mugatua dela, eta hori oinarrizkoena da, azkenean guztien etxea da. Bai, baina harrigarria da hortaz ez dela hitz egiten. Ez da bat ere hitz egiten. Bai, bakarrik batzuk eta baztertu daude komunikabidetatik, ez? Eta importante, derrigorrezkoa da hortaz hitz egitea. Esan duzu hori berriziketa horretan ikastetxeetan egon zaretela, gizarteari buruz hitz egin dugu. Politikariei dagokienez, adibidez egun hauetan eztabaidetan, bai, horregatik guk egin dugu testu hau, haiei esateko haizu begira, hau kontutan hartu behar duzu, eta baina ematen du kontrakoa, adibidez, guretzat oso importantea da zergak, eta uste dugu, eta zergin alde gaude, eta ematen du gaur egun, ez dakit, botu gehien ematen duena da zerga jeistea. Zerga jeisten baldin badugu, argi dagoena da, ondorio bat dagoela. Zein da, zerbitzu publikoak txikituko direla. Txikitu edo murriztu eta hori da. Eta guk argi duguna da, publikoa landu behar dugula. Ez bakarrik hezkuntza eta osasuna, bezketa diez, guretzat oso importantea banka publikoa. Banka publiko bat beharrezkoa da. Gertatzen da, banka publikoa hitz egiten dugu, batzuetan lotzen dugu kutxekin, ez? Hemen Nafarroan gertatu dena, eta beldur gara, ez? Ez. Neurri batean banka publikoa zen, baina ez era bat, ez? Banka publikoa da, estatuak duen, argi dagoena da, eskubide bat baldin bat dugu, gobernuak bete behar duela, ez? Eta guk gaur egun, dozen gauza egiteko, behar dugu zenbaki kontu bat. Eta hori da, bete behar hori, eta gaur egun bankuek gero eta gehiago kobratzen dizute dozein tontakeria egitea transferentzia bate, eta hori, 2 euro eta ez dakizer, baina nola, diru ateratzeko ere, txartela ere izateko ere, azkenean, sartu digute txartela, eta orain, ordaindu behar dugu txartela izateagatik, hau zer da, gure dirua da, haiek ez dute ezer, eta orduan, guk behin eta berriro ordaindu, orduan, eskubide bat baldin bada, gobernuak osatu behar du hori ez, eta horregatik esaten dugu, banka publikoa derrigorrezkoa da, horrelako zerbitzu publiko bat emateko, eta hortaz gain, azkenean kompetentzia
azkenean ez kompetentzia bezik, eta beste eredu bat, bankuen helburua ez da diru ateratzea, etekinak ateratzea, gero eta gehiago. Krisi garaian argi gelditu da, bankuak etekinak atera dute eta gero krisian guk salbatu dugu eta dirua sartu dugu eta haiek ez dute itzuli nahi, hori da ez, orduan, banka publiko bat izango bagenu, hori da, beti da defendatu behar duguna. Banka pribatua bai, baina haiek atera behar zuten bere problemak, ez, eta ez estatuak, ez, eta horregatik importantea da publikoa lantzea. Horrelako gizartean sinesten baldin badugu, guk bai, horregatik eztabaida batzuk, pribatua eta gaur egun, ez dakit, pensioekin gertatzen dena, ez? Hori da, guk aldarrikatzen duguna da, hori, bete behar dugula gobernuak, eta ez, bakoitza bere soldatarekin atera zati bat, ez. Hori da, horregatik importantea da eredua, eta kapitalismoaren kontrako beste eredu bat. Eta esan duzu, adibidez bankuen kasuan, konponbiderako hor bai denen artean batasun bat lortu da, hori ez, erreskate hori egiteko, baina hori beti aplikatu behar da, ez delakoa llegatu behar horretara. Hori da, bai. Bai, eredua, bai, azkenean bai, esan duzuna, sistema. Sistema bai, eta horregatik importantea da gobernuak, edo gobernuek kontrolatu behar dutela banket eta pribatuak dena. Ez dakit, enpresak duten, badago lege bat, edo lege batzuk hori langileen eskubideak defendatzeko. Gauza berdina, persona guztien eskubideak defendatzeko banketxeak egiten dutena. Eta han badago, gaur egun ekonomia, gu pentsatzen duguna ekonomia dela, mailak edo ez dakiz zer egiteko eta tresnak ez. Gaur egun, gehien mugitzen duen arloak dira espekulazioa. Ez dute zer sortzen, baina dirua mugitzen da eta etekinak ere lortzen dute pila. Hori ez da ekonomia, hori da mafia bat. Ekonomia da, izan behar da, zerbait sortzeko eta gure bete beharrak asetzeko. Baina horrelako espekulazio, edo horregatik espekulazioari neurriak hartu behar dugu eta kontrolatu behar dugu. Eta horregatik zergak. Importantea dira zergak. Orduan, gaur egun, beza ordaintzen dugu edo zen gauza egiten dugunean, eta espekulazioaz ez dakiz egiten dute enpresa edo akzioak erosten dituztenean edo txampoiak eta hori, eta haiek ez dute ordaintzen. Eta gaur egun badago, gainera, ez da bakarri betiko espekulazioa, baizik, eta gaur egun badaude ordenagailuak, susartzen duzu akzioak, eta minutu batean, agian ez, 60 aldiz edo 80 aldiz, minutuero aldatzen dutela erosi saldu, horrelako kantitate txiki bat erosteko edo irabazteko, ez? Eta hori, baina zer da honekin lortzen dutena? Haien dirua ateratzea, ez? Etekin gehiago ateratzea. Baina gizartea hortaz ez da likatzen, ez du ezertarako balio, kontrakoa. Orduan hori da muga jarri behar dugu. Gertatzen dena da, batzutan, zoritzarrez, gertatzen dena da, Europan edo estatuan, Europan gutxienez argi dagoena da, gehien agintzen dutena dira botoa lortu ez dutena. Potere ekonomikoak eta Bruselasen dauden horrelako enpresak eta horrelako sare bat. Orduan guzti hau da manifestuak biltzen duena. Bai, horrelako gauzetaz hitz egiten dugu eta bai eskatzen dugu talde politikoi hortaz hitz egiteko eta gizarteari ere. Importantea da gizarteak, lehen aipatu duana ez, kontutan hartu behar dugula zein den egoera eta ez utzi dena politikoen eskuetan. Ez da, bai, askotan aipatu da ez, ez dela nahikoa 4 urtean behin botua ematea eta ez. Kontrolatu behar dugu hori. Eta importantea da sistema honekin kritiko garenok elkartu behar garela eta indar gehiago izateko eta benetan eragina izateko. Eta demokrazia, benetazko demokrazia, noski demokraziaren alde gaude, baina benetazko demokrazia. Eta parte hartzeko, kritikatzeko, galdetzeko, ez diogu izan beldur galdeketak egiteari, eta parte, Suizan egiten dutena, noiz benka, edozen gaietaz, eta gehienak esaten duena, onartzen da eta kito, horrelako gauzak, gehiago hitz egin behar dugu, gehiago, eta gaur egun telematikoki posiblea da lehen, eta garestia, baina gaur egun posiblea da horrelako, eta herrietan,
Nafarroan edo Iruñan edo dakinon, horrelako galdetegi bat eta galdeketa bat egin, eta zer utzen zezu hau, eta presupuestoak, eta aurrekontuak, eta proiektu hau aurrera, eta posiblea da horrelako gauzak egitea, baina gutxi erabiltzen da. Bai, ez dugu ahaztu behar, azkenean guk ipini ditugula hor, politikariak, bozkatu egin ditugu eta kendu ditzazkegu, esan nahi dut, hor daude, baina guretzat eta haientzat guztien gizartearen parte dira, gu bezala eta gizartean pentsatu behar dute, ongizate sozialean. Bai, hori da izan behar den helburua. Eta badaude gauza batzuk egiten direla, presupuesto partizipatiboak eta gauza batzuk erabakitzen direla. Proiektu aldaketa bat egiten dunean, Iruñan badakit egin dutela horrelako zerbait, baina gehiago eskatu behar dugu, eta gehiago parte hartu, eta horrelako hartu eman azkarrago, bestela haiek ere galtzen dira, haiek politikoak galtzen dira, ez dakit non, ez? Eta badakit, batzuk nahi dutela eta zaila dela sistema, ere oso mansoa doalako eta bai zailagoa. Baina guk gizartean gaudenak eta talde antolatuta gauden personak importantea da horrelako sare bat osatzea eta zer da eskatzen duguna. Deno batera joan behar dugu beste eredu bat, pertsonaren alde eta gizarte berri baten alde. Ataki dagokionez nola antolatzen zarete zenbatero? Bai, 15ean behin elkartzen gara, badaude 10-12 persona elkartzen garenok, hori 15ean behin, eta batez ere erabiltzen duguna, gai, hitzaldiak antolatzeko, materiala ateratzeko, aurreko gunean Erreasek egin zuen azokan, egon ginen mai batekin, informazioa ematen, liburua, saltzen, liburua eskaintzen, lehen aipatu den krisiari buruzko liburua egiten, duela, bai, joan den hilabetean, egin genuen ikastaro bat, 8 hitzaldiekin, 5 personekin emandako, azkenean, ekonomialariak ez diren ekonomia hitz egiteko. Eta 5 persona ekarri genituen, oso interesgarriak diren denak, eta, bataz besteko 60 persona elkartu ginen, eta pozik gaude arrakastarekin, ez? Eta hori da, 3. edizio egiten duguna, gero unarekin batera ere, urrian egin genuen hitzaldiak ere bai, materialak ateratzen dugu, badugu gure webgunea, eta importantea da, gurea zumeagoa da, noski hemen Nafarrokoa, baina estatu mailan duguna oso importantea da, informazio asko jasotzen dugu, eta bai, nik uste dut lan bat polita egiten dugula, batez ere informazio emateko eta hezkuntza arloan. Bai, esan duzun, azkenean gai hauek mahaigaineratzeko, eztabaidatzeko eta hausnarketa sustatzen. Bai, hori da, baina argudioekin. Eta gaur egun bat daude, gure barruan, badaude ekonomialari batzuk oso ulergarria direnak. Eta hori importantea da, beldurra galtzea, eta zan, saiatuko naiz hurbiltzen gai honi, poliki, nik egia esan, duela 6-8 urte, gutxinekien ekonomiari buruz, eta egunkaria irakurtzelako hau baitikatzen nean, ni pasatzen nintzen gainetik, ez? Gaur egun kontrakoa, hori da bilatzen dudan lehenengoa, ez? Baina poliki egin liteke eta, gai guztiekin bezala. Eta importantea da hori formakuntza ematea. Formakuntza ez badugu azkenean sinestu behar dugu espertoek esaten dutena. Eta espertoek badute, telebistenetan ikusten duguna. Bakoitza badu bere ikuspuntua. Eta gaur egun dagoena, eta gero politiko, edo talde politikoekin, edo azkenen dinamikarekin, ez? Ulertzen da, batzuk sistemaren alde, eta egin behar da, hitz egiten dute asko, baina azkenean poterean daudenen alde, eta beste batzuk kritikoago dira, eta Bai, azkenean guri guregan eragina duten erabakiak hartzen dituzte. Orduan, zeri buruz ari dira hitz egiten edo zeri buruz ari dira erabakitzen edo zer daude hautatzen guretzat. Bai. Bai, pentsamendu kritikoa garatzearen alde egiten duzu. Bai, argi eta garbi kritikoa saiatzen garela eta eztabaidatzeko, eta egia da gero batzutan bai, hori da guk ez dugu egi osoa, argi dugu, ez? Baina badugu gure egia, eta hori da mahaiaren gainean jartzen duguna, eztabaidatzeko. Eta gutxienez jendeak erremintak izatea, pentsatzeko eta... Bai, pentsatzeko, eztabaidatzeko, exigitzeko, eta benetazko gaie, sakona diren gaietaz hitz egiteko, hauteskundetan bereziki,
zertaz hitz, baina horrelako, nik ikusi nuen astelehenean eta asteetan eztabaidak eta horrelako gaiak ez dira aipatzen. Zu gehiago ez dakizer, gezurtero zarela eta dakizer, baina benetazko gaiak, argudioekin, batzutan aurpegiratzen dira gauza batzuk, baina benetazko argudioekin eta hau zergatik bai, zergatik ez, zen da ondorioak, nik horrelako gaiak edo eztabaidak ez dituti, ikusten egunkarietan edo telebistetan, eta hori da tristeena, bai. Bai, orduan, manifestua nonbaiten aurkitu dezakegu etxetik hori zehaztu nahi baldin edo sakontzeko? Bai, Ataken webgunean badugu zintzilikatuta eta hortaz gain lehen aipatu dudan hitzaldiak ere bideoan dauden kokatuta eta nik uste du interesgarri dela poliki-poliki eta emanzoi entzuteko, baina nik uste dut ulergarria direla eta beti aukerak ematen digutela sakontzeko gaian eta sartzeko, ez? Orduan denetari dugu, bai Nafarroan, baita Madrilgo Ataken ere bai. Pertsona ardigunean, sistema jasangarri bat, bai. Soziala eta... Bai, beste gizarte bat azkenean, posiblea dela, ez? Neurri batean, maiatzak 15ean eskatzen zena, ez? Badago, beste ilusio bat, beste amets bat, eta hori da berreskuratu behar duguna, ez? Margaret Thatcherrek esaten duena ez dagoela etorkizunik, eta guk esaten dugu nola, ez dagoela, bai badagoela etorkizunik, badagoela beste bide bat gauzak egiteko, ez? Eta hori importantea da aldarrikatzea eta borrokatzea, eta ez, gu sinesten dugu eta gure eskuetan dagoela, gure, esan edut, gehiengoaren eskuetan dagoela, ez? Orduan, erabakiak hartzen direnean hori da pentsatu behar duguna, nori dagozkie eta nori ez. Eta hori da batzutan, ez dakite, engainatzen gaituztela, ez? Oso hitz politak adibidez, lehen aipatu dana, ez? Zerga jaitsiko ditugu, zerga baina nori. Eta hori nori egiten dio favore bat, edo mesede handi bat. Hori da kritikoak izan behar eta batzutan zaila da, azkenean hitzak dira eta hitzako eta denek gauzak antzekoak esaten dute, baina ez dira gauza berdina. Denek ez dute gauza berdina. Badaude batzuk hori beste mundu bat, beste ikuspuntu bat, beste balore bat ematen dutena, ez? Gertatzen dena da hitzak, hitz egin dezagu demokrazia, askatasuna, ez dakizer gizartea, baina zer da atzean dagoena. Eta hori benetan kritikoak izateko ulertu behar dugu, zer da nola mugitzen diren gauzak, zentzu diren aktoreak eta aktore bakoitzak aipatzen duena. Ez da erreza, baina horrelako, gure burua kritikoak izan behar gara, eta, bueno, gainera orain programen eta promesen epean gaude, eta hori ere kontutan hartu behar da. Orain bozkatzerakoan norbanakoek kontutan hartu behar dute guztia, baina urte osoan zehar, eta bai. Bai, hori da, jarraitu behar dugula, haiek esaten dena gertatzen dena da, programak zabalak dira, gauza asko agertzen dira, baina gero komunikabideetan ikusten duguna edo eztabaidetan ikusten duguna askoz murriztuago dira eta ez dira gainetik aipatzen dute, baina ez dakigu gero atzean dagoena, ez? Orduan, importantea da irakurtzea, hori da askok egiten ez duguna, ez? Hori txarrez, egia da, egunkarietan agertzen dena eta honekin nahikoa dugu, pentsatzen dugu, eta ez da nahikoa, irakurri behar dugu benetan esaten dutena, baina horrek suposatzen du lana, eta batzutan kostatzen zaigu, ez? Baina importantea da hori, eta gero eskatzeko, exigitzeko, eta zuk esan zenuen hau, eta ez duzu bete, eta zergatik ez. Eta ez da bakarrik gero mendeku hartu, eta orduan ez dizut emango botua, ez. Epea bukatu baino lehenago exigitu behar dugu, hau da, ponpon eta jarraitu, bai, exigitzen haiek esandakoa. Orduan, esaten baldin baute, bete behar dute, bestela orain gauza da. Guk egingo dugu ez dakizen bazetxe bizitza, ez dakigu zenbat lan postu, 500.000 ez dakizat, urtero, eta gero ez dute egiten ez, baina, bai, jaso dugun erentziagatik eta ez dakize, krisi aldatu da, edo beti aitzakiak dira, ez? Eta esan behar dute, ez dugu egin hau, importante izango litzateke horrelako, ez dakit, hasieran esandakoa eta lortu dutena aurkeztea, eta ez begira, guk hau eskaini genuen eta hau da bete duguna, eta bete dugu ez dakizen egunekoa. Behintzat argudio honak ematen baldin badituzte, bete baldin badez dira, ez? Bai. Gero realidadea komplexua izan daiteke.
baina pizka bat humiltasunaz eta esan da, begira, den ez dugu lortu, baina ez, ahazten da. Ez dakigu zer, bueno, ahazten zegu guri, duela 4 urte zer izan zuten Auskalo, zer zen, eta gaur egun, eta bai, azkenean hitzak dira, ez, hitz politak, hitz pomposoak, eta baina benetazko edukiak, ahazten zegu. Eta orduan hori, jarraipen bat egitea garrantzia dauka. Bai, noski. Bai, azkenean hori da dugu lortu nahi duguna, gizarte formatua eta kritikoak eta exigentea. Hori da guk eskatzen dugun edo eskaintzen dugun eredua. Ez bakarrik botua male eta gero gure konsumoan sartuta, gure lanean, eta ez. Importantea dena, eta arlo soziala eta arlo politikoa, ez bakarri partidista, arlo politikoa protagonistak izan behar gara. Gure eskubideak eta gure bete beharrak kolokan daudelako. Bai, guztien ongizatea. Bai, hori da. Ez dakit zerbait gelditu den aipatu gabe azpimarratu nahiko zenukena edo... Ez dakit, orokorki, bai, agian laburtuko du gauza batzuk, ez? Importantea da hori, aldaketak finanzioak egiten direnean zerga jartzea, hori kontrolpean ez dagoelako, erreforma fiskala, hori da, konstituzioak esaten duena, baina orain, lehen irratian entzun dut, ez? Espainiak zerga gutxiago jasotzen duela Irlanda baino, naiz eta ehuneko altuago izango, orduan hori da kontrasanak izango. Hau da, Irlanda ia paraiso fiskala da, eta orduan estatua Espainiak gutxiago jasotzen du, hori da esan duena, ekonomelari batek esan duena, suposatzen dut datua egia asko izango dela, eta orduan zer gertatzen da? Orduan zergatik enpresak gero eta gutxiago ordaintzen dute leku guztietan. Eta langilo garenok ezin dugu, dena lotuta dagoelako eta azkenean IRPF ordaintzerakoan kentzen dizute, ez? Eta ongi dago kentzea, gertatzen da ongi gero erabili behar dugula, ez? Baina hori da importantena, zergak egiten dugunean eta reforma fiskal, benetazko reforma fiskal, gero iruzurra fiskala ere oso importantea da, han daude, oso importantea da, duela urte batzuk hori, PP eta PSOEk Konstituzio Espainolan egindako aldaketa, 155. Artikuloa, eta han esaten zena zen, lehentasuna izan behar zutela zergak ez, eskatutako dirua ordaintzea, deuda, zorrak hori ordaintzea eta zorraren ondorioak. Eta guk esaten duguna da, ez hori sartu behar dugula konstituzioan da personen eskubideak, hori da lotu behar duguna eta betirako, pentsioekin gertatzen dena. Ez bakarrik orduan lehentasuna eman, hori zorrari, zergatik hori nori egiten dio laguntza, ez? Hori oso importantea da. Zerbitzu publikoak noski, eta azkenean pensatu behar dugu gizarte bat, hori denontzat lagungarri izango dela, problema dituzten personak ere bere ganatu behar dugula, banka publikoa, ez dakit, eskubide guztiak, renta basika universal ere, hori importantea da gai bat gutxienez eztabaidatzeko, lotuta dago esan dudanarekin, ez? Persona guztiak, persona izateagatik, ez dakit, bizitzeko gutxiengo bat ematea. Ez dakit hori oberena den, beste batzuk izan duen, lan postu bat izan behar dugula, berdin zait, momentu honetan berdin zait, baina gutxienez ezin dugu bastartu, edo egizki bizitzen usten. Hori da, ez? Gutxienez zalantzan jarri eta zan, bueno, posiblea da, gaur egun eta gero teknologia berriak eta zer, gero eta lan postu gutxiago ematen du izango ditugula, eztabaidan ez dakigu, edo jendeak oraindik ez daki, baina argi dagoena da pertsona guztiak gizarte honetan ongi bizi behar dugula, ongi gutxiengoarekin, eta hori ere eztabaidatu behar dugu hori buruz, gaur egun duela egin urte bizitzen zen moduan eta gaur egun duguna zinezkoa zen oporrak izatea eta hilabete bat eta duela egin urte zinezkoa zen hori pensatzea, baina aurrera goaz, horrela jarraitu behar dugu, ongizatearen denon ongizatea izan behar dugula, eta hori importantea da, eta orokorki hori da. Nik uste dut argi gelditu dela, Josu. Posten naiz.
eta bestelaz, esan bezala, etxetik kontsultatu dezakegu, Bai. patxadaz, bai. Ataken webgunean, Nafarrokoa eta Madrilgoa ere bai. Bai. Ederki, hurrengora arte orduan. Bale, eskerrik asko zuen.